osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntua, aurreko bilkurari dagokion akta zirriborro onartzea, hala badagokio. Inork badu esateko? Ez eskerrik asko. Akta onartua gelditzen da beraz, horreko osoko bilkurako akta onartua. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontrola. Inor badu, zerbait esateko, alkatetza dekretuen inguruan? Bai. Laurogeita hamabigarren dekretuaren harira, aipatzen da bertan bera uste arkitekto tekniko baten izendapena. Horren arira, galdetu nahiko nuke Itziarko espedienteen kudeaketa nola egingo den, eta zein aurreikuspen dagoen enpresa parkeko espedienteen kudeaketa. Arkitekto tekniko honen pajarekin edo, orain gelditzen dira, bi arkitekto tekniko gelditzen dira orain udalean eta arkitektuak ere bai, arkitekto aholkulariaz gainera. Itziarko industriaguneko espedienteen gestioa udaleko arkitektuak darama, eta arkitekto tekniko honek Itziarren egiten zuen lana, udaleko beste arkitekto tekniko batek egingo du bere lanaldiaren 90%. Horrela dago jarrita eta hasita dago Itziarra bat. Dagoen egoerarekin edo pixkatatzea penarekin nekoa da aurre ikusten da. Guk uste dugu hori dagoenarekin aurrera egin beharko genukeela eta behintzat margen horrekin jokatuko dugu. Baiezkoa, uste dugu bai egin dezakegu. Besterik? Bai. Laurogeita hamabosgarrena Simon Berasaluze plazako udalbulegoetarako lokala egokitzeko exekuzio proiektua. Dekretu hau otsailaren 28koa da, ia duela hilabetekoa. Nire galdera lehendabizikoa da zergatik ez zitzaigun honen berri eman martxoko lurraldetasun batzordean. Otsailaren 28ko lurraldetasun batzordean eman zitzaizuen horren berri esanaz Berasaluze plazako lokaletara udaltzaingoa eta geoparkeko gerentzia baino ez zirela leku aldatuko. Hori urtarrilaren 24ko lurraldetasun batzordean izan zitzaizuen. Horren ondoren, ikusi genuen proiektuarekin aurrera jarraitu behar geneukala, eta orduan egin zela zen, aurreko proiektua erredaktatu zuen enpresarekin harremanetan jarri, eta ditu zitzaion esanaz, proiektu berri bat erredaktatzeko munduan zegoen, eta horrezan, baiezkoa eman zigun, ekainerako eginda egongo da, eta 7.000 euroko kostua izango du erredakzio proiektu berri honen. Oraindik egin gabe dago eta daukagunean, eramango dugu batzordera, eta ikusiko dugu udaltzaingurua batzorde, bilera horretan egontza, berak espazioen kudeaketa edo baraketa nola egin behar adierazizan, eta horrela egin. Otsailaren 29ko lurraldetasun batzordean komentatu zen aukera hori. Nik erekin erabaki batzanik, erabaki bezala ezan erarazi, hori zidur. Eta, ez hori zidur, komentatu zen aukera zegoela, komentatu genitun hipoteka zeritzen gendun, Batzako lokaletan zer egin ziteken, hau da, leku ezberdinetaz hitzen genuen, etzan esan, hori horrela izango zanik. Baloratzen egin sinatela, eta enekin hori enkargatu zanik. Eta egiago, azken aldian izaten egin bezala, ez da ezer bertatzen. Erabakiak horrela hartu daitezke, alkatetza dekretuz politika ere egin eta zuekin ezuen. Kontua da, eta nire ustez oso paradigmatikoa da, 2023ko abenduaren 11an EH udaltaldeak eskaera bat egin zuen, hainbat punturekin, eta azken puntuan, 6. puntuan, gai hori loturik ematen ari diren pausoen berri ematea. Lehendabiziko aipamena idatziz hau egin da gero, izan zen, otsailaren 29ko lurraldetasun batzorde hori. Errepikatzi zuet, abenduaren 11an egin duela eskaera egia da ere, iniziala tarteko. Eta ondoren, idatzizko erantzunean, azkenengo lerroan, alkateak sinatuta horrela jasotzen da.
Udal gobernua egon daitezkeen irtenbide desberdinak aztertzen eta baloratzen ari da. Eta hauen gaineko informazio gehiago dugunean emango zaizue hauen berri. Kasu honetan ez da izan informazio gehiago duzuenean, baizik eta erabakiak hartzen ditugunean edukiko duzue guztiaren berri. Orduan, hor, matiz txiki bat hori bakarrik. Eskatuko genuke proiektuaren nondik norakoak ezagutzea. Berriz hau duzu, ekaina, enpresa horrek bideratzen dugunean proiektua edo horrek proiektua. Egin da dagoenean, hau da lehenago ez dugu. Lehenago ja bideratuta dago eta egingo dugute beraiek espazioen banaketa izango da udaltzen ezako bi gorputz eta enpresako gerentzia eramateko. Komentatu genizuen berte Zumaiak esatu posamen enpresan gerentzia bertara eramateko eta horri berte bere nombre deniola. Eta hiru zerbitzu sartzeko lekurik ez dagoela, hori da saldu dugu baino gehiagotan, eta gure ustez behintzat datu objektibotan oinarrituta dagoela, gure ustez. Nik bakatu baina komentatzen dizut. Horretasunak da hori berrizia gutzera eta erabakia horretan jartzen du. Nire ustez, saiakera bat iten dezue etengabean itxura bateko pixkat gauzak elkarrekin adosteko balia bezala, baina hori nik eskertu dut, eta gogoratzen zehazeto lotan izan zen batzorderi esan gendu da, interesgarria da, kontua da horrela jakiten dugula. Dekretu onartuta dugu, eta proiektuaz, ez da partekatzen eta ez baldin badugu galdetzen, ez dugu jakiten, dekretua pasako zen emendikan, eta ez baldin badugu galdetu izango, ez genuen horren berri nekepiko, jakingo genuen ekainean, hor proiektu bat itena izan da. Zuek erabakitzen dezu egon bari. Besterik? Ez. Eta horrela gauzue puntura pasa. Bi langile enpresak kudeatutako 2024ko trafiko isuni buruzko alkatetza dekretuen kontrola. Dago esan esateko? Laugarren puntua. Onartzea, hala badagokio, tokiko gobernu batzordearen bileren maiztasuna aldatzea eta bilera publikoak ez izatea. 2024ko martxoaren 11an egindako ohiko bileran, erabaki izan hau, tokiko gobernu batzordearen bileren maiztasuna aldatzea eta bilera publikoak ez izateko proposamena, batzordera eraman gendu, otsailaren 29an eginiko eraman gendu batzordera, baiezkoa izan zen, baina guk hemen proposamen bat daukagu, aldaketa proposamen bat. Erabaki izan da osoko bilkuraren ohiko bileren eguna, gobernu batzordearen bilerak ohiko osoko bilkura egun berean egitea arratsaldeko 5:00. Iruditzen zaigu horrela egin ezkero eraginkortasunari dagokionean ez da oso eraginkorra, eta gure proposamena da. Osoko bilkurenetan egin ordez aurreko astean egitea. Eta hor zerbait erabaki beharko balitz, astebeteko denbora izatea leheno baino lehenago. Oposizioaren erarentzat figurarik hori ikusten duzu bertan? Ez, orain arte bezala. Hortaz, guazten ditugu. Beraz, bosketara pasako gara. Tokiko gobernu batzordearen bileren maiztasuna aldatzeko eta bilera publikoak ez izateko proposamenaren aldeko bozkak. 7. Abstentzioa. 6. Onartu da gelditzen. Bosgarren puntua. Berrestea hala badagokio, 2023ko martxoaren batean Debako udalaren eta Degesaren artean sinatutako hitzarmenaren bigarrena. 2023ko martxoaren batean lankidetza hitzarmen bat sinatu zen Degesa eta Debako udalaren artean NES funtsetako diru laguntzen kudeaketa salata. Orain proiektu bera da, hitzarmena bera da, gertatzen dena da, hitzarmen berri honetan zehazten dira bai proiektuak eta baita diru kopuruak ere. Eta hori da gertzen den bakarra da, esatik bidali dugute berriro boskatu eta sinatuta bidaltzeko, eta horregatik datoz honetara. Antolakuntza batzordean, martxoaren 11an egindako ohiko bilera komentatu genuen, eta aldeko irizpide eman zitzaion bertan, baina osoko bilkura berretsi behar denez,
ona bat dakarkin. Badago inguruan zerbait esateko? Beraz, bozketara pasako gara. Berrestea, hala badagokio 2023ko martxoaren batean Debako udalaren eta Debegesaren artean sinatutako hitzarmenaren gehigarria, aldeko botuak, aho batez onartu gelditu da. Seigarren puntua, onartzea hala badagokio eguneko zentroko araudia. Gizarte politiketak eta berdintasuneko batzordeak martxoaren 14an egindako ohiko bileran eman zuen irizpen bat da. Gipuzkoako Foru Aldundiaren ikuskaritzak emandako agindua betez, eguneko zentroko araudia berriz egin da. Eta orain arte osatu gabestu egin bat lege eta dekretu sartu behar izan dira bertan, eta orduan bilkura, osoko bilkuran non hartzaien ez honi oneritzia, ona da dakarkigu. Inork badauko honen inguruan zerbait esateko? Ez. Bai, txiki bat dago, parteiden artean oian ilustan azkar dago ageri da, etzan bilera egon, pentsatzen dut. Beste EH-ko beste bikide bai egon ziren ez dut uste daukagit, baina jakin dezazu. Beraz, eguneko zentroko araudiaren proposamenari oneritzia ematearen aldeko bozkak, onartu handitu da. Zazpigarrena. Onartzea, hala badagokio, 2020-2023 berdintasun plana luzatzea. Gizarte politika eta berdintasun batzordeak 2024ko martxoaren 14 egindako ohiko bileran eman zen irizpena, eta urtebetez luzapen ematea izan da, erabaki nahi dugu, erabakiko da, hainbat puntu garatu gabe gelditu direla. Ez dakit inork badaukan zer esateko, bai. Bai, galdetuko ganuke, ze batzordean galdetu genuen, baina ez zegoen erantzun ia badagoen inongo lanerako planik. Hau da, pendiente beratu dian ekintza horiek, ekintza betatik zeintzuk dagoen asmoa egiteko eta noiz. Mikrofono. Berez, fatalian ekintzakin, aztertzen ari gara zeintzu egin da zen, eta zeintzu ez, eta jarriko du bidea itiko, fataliena. Baina badakizue zeintzuk ingo dian da zeintzuk ez? Ez da dugu, aztertzen hasi behar dugu zeintzu fataliaz, zeintzu egin da zen, eta zeintzu ez. Bozketara pasako gara. Debako emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako bigarren planaren jarraipenari luzapena ematearen aldeko bozkak. Luzapena hau batez onartua gelditu da. Zortzigarren puntua, onartzea hala badagokio, Debako udalaren eta Zita Alzheimer Fundazioaren arteko hitzarmena. Gizarte politika eta berdintasun batzordeak 2024ko martxoaren 14 egindako ohiko bileran irizpen hau eman zen. Zita Alzheimer eta Debako udalaren arteko hitzarmenari oneritzia ematea, hala badagokio behintzat. Eta hitzarmena sinatzeko 2024 eta 2025erako sinatuko da, eta urte bakoitzean 15.000 bezak kostu izango du. Kreditu aldaketa baten bitartez egingo dugu ordainketa hau 2024an behintzat, aurrekontuetan aurreikusi gabezteko berako. Inok baduan inguruan zerbait esateko? Bildu taldetik puntu honetan aldeko bozka emango dugu, batzordean ere hala adierazi gendu, baina harrigarria edo iruditzen zaigu, guen dela 5 hilabete gizarte politiken batzordean galdetu genduen hitzarmen honen inguruan, batzorde buruak azaldu zigun hitz egingo zela, urtarrila bukaeran onartu ziren aurrekontuak, aurrekontuen negoziaketan eta bileretan aipatu genuen Zita Alzheimerrekin zegoen hitzarmena eta aurrera emango zen, eta aurrekontuetan ikusi izan naiz esan aurre ikusten hitzarmena egitea,
Harrigarria iruditzen zaigu, 2 hilabetera ekartzea, kreditu bat, aldaketa bat proposatzea, nahiz eta guk hitzarmenarekin ados egon, Zital Temerrekin debatu dela 2019 legegintzaldian lanean hasi zen, 1923an ere lan egin du, eta horregatik zituen udalak hitzarmenak Zital Temer fundazioarekin, horregatik guk aurrekontuak onartu baino lehen, behin baino gehiagotan jarri genuen mahai gainean hitzarmen hau egitearen behar eta aurrekontuetan aurreikustearena, eta harrigarria iruditzen zaigu 2 hilabetera etortzea eta hitzarmen hau mahai gainean jartzea aukera geneukanean aurrekontuetan aurreikusteko eta egiteko. Baina, gure aldetik aldeko. Nik azaldu nahiko nuke, Zital Temerrekin hitzarmena 2023ko abenduaren 21 bukatu zela. Ez zela inor gurekin harremanetan jarri horren luzapen emateko, eta ez genuela ezer jakin, beraz, iritsi zen aurrekontuak aurkezteko momentua, eta pentsatu genuen bere horretan bertan bera gelditzen zela, eta handikan 2 hilabetera, bueno, 2 hilabetera ez, otsailaren, jarri zen harremanetan Zital Temerreko arduraduna nirekin izanaz, pasatzen dut zaiola, berandu zebilela, zekera, esanen uste nola, etzara inolako arrazoik egongo, hau beste mundu batera aurrera eramateko. Eta hori gertatu da, eta hori izan da. Horregatik aurten, pasatu beharko dugu kreditu aldaketa baten bitartez, uste dut guztio adostasunarekin, hau aurrera eramateko behin. Eta beraientzat ere pixkat luzatu egin da kontua, zenera esan zidan bai, normalen urtarrilen egiten zen kontua dela, bilera batera deitu, programa hori martxan jarri, baina udaletik kanporako atzerapena izan da. Gero egia da, esan niola, otsailaren 29an, esan nion, batzortik pasatu behar genula, eta plenora ekarri, eta pentsatzen lan etzalen delako, arazorik egongo, hau aurrera eramateko amalola da, eta ja egingoa da deialdia, jarriko da biderarako deia, eta kulturak ere udaletek bideratuko dira, 60 urtetik gorako izan. Proiektu horretan parte hartzeko gonbidapena eginaz. Hau horrekin, baina zuk esan bezala, abenduan bukatzen zen hitzarmena hitzarmena, azaroan galdutu dugu batzordean, eta udalak ere harremanetan Zital Temerrekin badauka ardura jartzeko hitzarmen badaukan enean, eta ez beraien saiegon, eta hori da guk batzorde buruari galdetu geniona, eta aurrekontuak onartu eta hilabetera datorren kreditu aldaketak aurrez, bai batzorde buruak, alkatetzatik, jarri gitezkenean Zital Temerrekin harremanetan, eta nahiz da urtarrilean berritu hitzarmena, urtarrilean berritzen zelako, ja adostuta eduki, eta urtarrilean bukaeran onartu benitu niz aurrekontuak, azken momentura arte, zenbakiak aldatzen egon zinatenean, hori ere aurre ikustea eta sartzea. Hor ikusten dugu, guk nahiz eta batzordetan edo negoziazio bileretan gauza asko ez izan gure lehentasunetan ego, baina guk esan eta entzun gordan, edo ez dan kontutan hartzen guk esaten dana, baina aurre ikusten dana da, 2 hilabetegaz, atoztela guk aurre ikusi genuen gastu batekin, beharrezkoa zan udalak aurrera matea hitzarmen hori, eta alde gaude, baina kontutan esaten. Guk hori aurre ikusi gendula, jakinari ziren izuela, hitzarmek aurrekontutan sartzeko, eta ezin nik gutela, kasurik egin. Uste da, osako gara, ondo dutzen dut. Onartzea, gala dagokio, Debakudalaren eta Zital Temer fundazioen arteko hitzarmena. Aldeko bozkak, hitzarmena hau batez onartu da ditu. Behatzen garrena. Onartzea, hala bat dagokio, garapenerako lankidetzarako diru laguntzen oinarri arautzaileen aldaketa. Gizarte politika eta betetasuna batzordeak martxoaren 14an egindako ohiko bileran, irizpen hau sartu zen. Hemen proposatzen dira aldaketak 3. artikuluaren eta 4. artikulukoak dira. 3. artikuluan aurkeztutako proiektuak 25 alde baino gehiagokoak ezingo direla zehaztea da. Eta 4. puntuan berriz, proiektuaren funtzionamendurako kostuak, ondasun suntsiko erosteko eta proiektua garatzeko ezinbesteko gaineratu materialak eskatutako diru laguntzaren 15% mugarekin. 2 artikulu horien aldaketa egitea da, ez dakit inok badukan ez esateko.
Bueno, zuk aipatu bezala, gizarte politikoen batzordean gure aldeko bozka eman genuen, baina hemen pixka bat da deialdia jasotzerakoan puntu honen informazio nagusia oinarriak 2017an onartutakoa dira, eta horrekin ez dugu jaso zuk aipatutako puntuen aldaketa edo dokumentazioa eguneratua. Izango zana, gero boletinera bidali behar dana. Eskartuko genuke horrengoetan onartu behar badegu, plenoan bertan ja dokumentazio hori edukitzea eta ez 2017ko oinarriak. Baina pleno baino leheno jaso duzu dokumentazio irizpena, ez? Bai, irizpena bai, oinarria da, oinarriak dira 2017ko. Baina zein puntu aldatzen dira, zehaztute Baina batzordean bozkatu genuen ere horren alde. Esaten dutena da, dokumentazioan bogera bidali behar dana onak ekarri beharko genuela, hemen onartzen dana hori zareko osorik. Artuko dugu. Beraz, garapenerako lankidetzarako diru laguntzen oinarri arautzailearen aldaketaren aldeko bozkak, hau bat ez onartua, gelditu. Hamargarren puntua, onartzea alaba dagokio gizarte zerbitzuen arloko elkartei zuzendutako diru laguntzen oinarri arautzaileen aldaketa. Hau ere, gizarte politika eta berritasun batzordeak 2024ko martxoaren 14 egindako ohiko bileran eman zuen irizpena, eta hemen hirugarren puntuan bi aldaketa proposatzen dira. Batetik, aurrekontu ekonomikoa eta lagundu beharreko zenbateko eransten ez dituzten proiektuak ez direla inolaz ere diruz lagunduak izango, eta hori da, 3.8 puntuaren aldaketa hori gehitzea. Hemen badago zerbait esateko? Ez. Beraz, bakarrik prozedura aldetik eta bestetan ahaztu zen, irizpen honetan ere akatsa dagoela, horreko bitan ere ahaztu zen. Beraz, gizarte zerbitzuen arloko elkartei zuzendutako diru laguntzen oinarri arautzaileen aldaketaren aldeko bozkak, hau bat ez onartua gaitu. Hamaikagarren puntua, onartzea alaba dagokio Deba Palestina herri ekimenak aurkeztutako mozioa. Mozioaren proposamena zuzendu zitzaidan niri zuzenean, alkatetza dekorrezat, eta nik gizarte politika eta berritasun batzordean eratu nuen, handik pasazan martxoaren 14an egindako bileran aldeko irizpena emantzan, ezan aldeko irizpena, baizik eta pleno honetara ekarri, eta hemen irakurria izango da guztu genuen. Deba Palestina taldeko norbaitek egingo du mozioaren irakurketa, eta gero ondoren bozkara pasako. Dinamika honetara bildu garenok, Palestinaren egoerari kezkaz begiratzen diogun norbanakoak gara. Bat egitera eraman dituen kezka hori, herritar gehienek partekatzen dutela uste dugu. Herritarrengatik gertuen dagoen erakundea izanik, ezinbesteko iruditzen zaigu Debako udalak herritar gehienon kezka hori bere egin eta egunez egun Israelgo estatua egiten ari den nazioarteko zuzenbidearen urratzelarria salatu dezan. Heriotza eta suntsipena dira nagusi Gazan, eta jada Palestinako txoko askotan ere bai. Gaurdaino, Israelgo gobernuak bere armadaren bidez 30.000 pertsona inguru hil ditu. Milaka pertsona zauritu, leku aldatu, eta okupazioaren ondorioz, ur, janari, erregai eta medikuntzarako hornidura faltaren eta deshidratazio larriaren ondorioz hiltzen ari dira. Israelgo soldaduek herri auzo azpiegitura asko suntsitu eta hondakin bihurtu ditu. Ez dago bizi aterpe segururik ihesean dauden milaka pertsonentzat. Euren lurraldean palestinar jendea preso eta errefuxiatua da. Euren herrian heriotza kartzela bilakatu dituelako israeldar genozidioak.
Israelgo ekintza genozidak ez dira egun hauetara mugatzen, baina prozesu honetan 75 urteko apartheida definitzen duan da suntzidura, heriotza eta herri oso baten ukazioa. Historikoki egiaztatutako gertakari horien aurrean gogoratu behar da Israelek etengabe urratu dituela Nazio Batuen ebazpenak. Azken hilabeteetako izugarrikeriaren neurriak ordea Israelgo okupazio militarren estrategia politikoa erakutsi digu. Palestinar herriaren suntzidura. Urriaren 7tik aurrera Palestinar herriaren aurkako genozidioak ordea oso jarrera konprometituan utzi du nazioarteko komunitatea. Nazioarteko komunitateak nahiago izan du modu irmoan ez inplikatu eta pasiboki onartu herri palestinarraren aurka Israelgo estatua gozatzen ari den okupazio militarra. Horregatik guztiagatik, martxoaren 21 egingo den osoko bilkuran Debako udaleko alderdi politikoei honakoa onartu dezatela eskatzen diegu. Debako udalak irmotasun osoz argudiatzen ditu Israelgo estatua Gazan zein Palestinako beste lurraldeetan egiten ari den ekintza militarrak, nazioarteko zuzenbidearen urraketa larria dakartena. Debako udalak erasoak berehala gelditzeko eskatzen du, eta Israelgo armada Palestinatik erabat erretiratzeko. Hango herriari erabateko elkartasuna eta estimua adieraziz. Era berean atxeka bezakona agertzen du biktimengatik eta herritarren alferrikako sufrimenduarengatik. Debako udalak Eusko Jaurlaritzari eta honen bidez Europar Batasunari eskatzen dio Palestinari beharrezko laguntza finantzarioa eta humanitarioa eskaintzeko. Debako udalak Europar Batasunari, Espainiako Estatuari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen die ahalik eta azkarren antolatzeko eta arazo militar horretatik erator daitezkeen errefuxiatuak ahalik eta baldintzarik onenetan hartzeko. Halaber, konpromiso hartzen du harrera duina bermatuko duten espazioak eskaintzeko haur eta heldu palestinarrei. Debako udalak irmoskatzen dio Israelgo estatuari nazioarteko legedia errespetatzeko, armak baztertzeko eta bide diplomatikoetara itzultzeko. Debako udalak larrialdi humanitariorako diru-laguntza bat onartuko du, Gernika Palestina elkartearen bidez Palestinara bideratuko dena. Debako udalak bat egiten du Israelekiko boikot, desinbertsio eta zigorrekin, hau da, konpromiso hartzen du Israelgo jatorria duten produktuak baztertzeko eta Israelgo enpresekin kontrataziorik ez egiteko. Beraz, Deba Palestina errepiekimena aurkeztutako mozioaren bozka egingo du. Mozioaren aldeko bozkak, mozioa aho batez onartua egingo. Azkeneko puntua, eskari eta galderak. Badago, nolabiteko eskaririk, galderarik. Ni dekretu eta azken aldian aipatutakoan ari da irakurriko dut azkenengo hartan jaso zan. Alkateak galdetzen du ea inor baduen eskaera edo galderarik. Eta hola jasotzen da. Biren artiak azaltzen du lurraldetasun batzordean Bilduk egineko hainbat galderei astelehenerako erantzuna idatziz helaraziko zitzaiela agindu zietela, baina ez dutela mezurik ez erantzunik jaso, eta hori nabarmendu nahi duela, ondoren batzordean eginiko galderak gogoratzen ditu. Alkateak esaten dio ez dira erantzun galdera guztien erantzuna oraindik ez duelako, dakiena kontatuko diola. Eta osatzea desberdinetan, eta gero aipatzen da baita ere. Eta beste galderen erantzuna oraindik ez duela, galdera guztien erantzuna idatziz helaraziko diola. Nire galdera ez da alkateari, alkateak erantzun beti baina, loia beti erantzun positiboa baten dit, idazkari aritzako da gaurkoan. Nola berma dezaket nik Bilduko bozeramaile gisa informazio hori idatziz jasotzeko
eskubidea. Badaukat inolako bermerik, konpromisoa hartzen baldin bada, aktetan jasotzen baldin bada, lurraldetasun batzordean, ze berago, nola egiten da, nire azpertzen hasia naiz etengabe berdinearekin pleno guztietan etorri gai bat dala bestea bada, orduan maila juridikoan edo ea inolako bermerik daukagun horretarako. Legeak esaten duena da, kudeatutako espediente baten informazioa nahi baduzue, alkateak erantzun behar duela bost egunetan. Baina egun espediente hori ikustiko edo ez. Gaia politikoa baldin bada eta galdera baldin bada, hor ez dago eperik. Bentan, legeak ez du eperik bermatzen. Erantzuna bada. Ez dakit nahi azetzen duen, baina erantzuna bada. Hori horrela baldin bada, nora jo beharko nuke ikusten baldin badet gure informatzeko eskubide hori urratu izaten ari dela. Hori momentu honetan ez dakit begiratuko eta erantzungo dizute. Eta zehaztapenetan sartuta, gaiarekin jarraituta, kezka handiena Amilagako jarduketa planarekin daukagu. Ezaren nolako hori ezantzan prozedura nola izango zen, baina hori jaso nahiko nuke benetan prozedura nola izango den, zer ditugu gutxi gora bera, badakit Grupo Ibarrek bere txostena egin behar dula, baina hortikan ondoren nola hartuko den erabakia, ea gurekin partekatuko den. Ez baldin bada gurekin partekatuko, ja gaudanik eskatzen dizuet, Eratxo Bilduren izenean, hitzarmen bat sinatu beharko zela Grupo Ibarrekin konpromiso horiek hartu daitezen. Gurekin partekatuko bada erabaki hartu baino lehen, erabaki partekatu da izango da, ez uste dugu, berbatuko dela, eskatzen dugun hori. Hain zuzen, ahoz esan zitzaigulako ados ginela, baina ahoz. Eta hemen komentatu daren arira espedientea kontsultatzea eta bar, jartzen eta adibide gisa. Otsailaren 28an, aurreko agintaldian, sinatutako lau hitzarmen bidaltzeko eskatu duen. Eta bidali nizkitzu? 2 astetara. Bidali nizkitzu eta eskatu zenuen beste espediente bat konsultatzeko aukera, emateko, eta hori bai. Kontsultatu dira da, oso baliagarria izan da, eta zain egon naiz, ez dizut gogorarazi eta guzti hortan, baina hori 2 aste egon naiz. Horregatik esaten dut, aurrekoan esan dizuen ere, hemizikloan erdia horrezkatzen dugu, gu lanean ari gira baita ere, eta iruditzen zaigu begirune gehiago zonzaiguna, baina hori gure iritzia da. Besterik dago esateko? Nire partetik ez. Nik badukat, lehen hori amaiera emateko zerbait irakurreneko dizueke. Gaurko osoko bilkura baitu aurretik, garantzia duen gai bati heldu nahi diot. Pasaren martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko egunean, udalari egin zitzaizkion akusazio batzuk argitu nahi ditut. Alkate naizen aldetik, argi eta garbi adierazi nahi dut, bai nik eta bai gobernu taldea osatzen duten kide bakoitzak, irmoki gaitzesten dugula indarkeria matxista. Onartezina da hori zalantzan jartzea. Erakunde gisa, prozedura argiak ditugu ezageta. Argi eta garbi adierazi nahi dut indarkeria matxistaren biktimek ondoan izan gaituztela, eta etorkizunean ere hala izango gaituztela. Udal bezala laguntzeko prest izango gaituzte beti. Justiziarako eta errekuperaziorako urrats bakoitzean bide lagun. Amaitzeko gogorarazi nahi dut, udaletxeko eta nire bulogoko ateak beti irekita daudela. Denok eragile sozial, elkarte eta herritarrak entzun eta elkarrekin lan egiteko prest gaudela. Elkarrekin egin behar dugu aurrera, bereizketarik gabe, indarkeria matxistarik gabeko gizarte baterantz. Elkarlana funtsezkoa da bide horretan, eta gure konpromisoa berrezten dugu. Helburu horretara hurbiltzen gaituzten ekimenek gure babesa izango dute. Eskerrik asko gaur hemen egoteagatik eta osoko bilkura hori bukaera emango diogu. Hurrengo osoko bilkura apirilaren 25 izango da, arratsaldeko 7:00. Oporronak izan ditzazuela.